guretzat oso ondo jonda. Maitza ona, hilo indeu, aldaketa gineak haun eskuartian, nik sortzurteko legislatura eta geho beti dakazu, no? Bertigo hori aldaketa, eta oso ona emaitza. Guretzat, zei bost ditu geha. Aurroko eta nuan dela, laurte oso boto gutxi gatikan, lortu zen bat hori, eta oso boto gutxi gatikan galdu da. Baina, bueno, guretzat zen aldaketa edozein, aldaketak ematen dion bertigo hori, gu gainditu dugu emaitza honakin. Laneako adibidez pena, zazpigarren hori ondotu horreko litzateke urrengo laurtetan lan egiteko, baina bueno. Nik usten dut behin baino behiztan aipatu izan detela herrija ez gehala gu bakarrikan. Herrija gu gehala, PNV dela, herritarrak diala, eragilea diala, eta hor biatu berda nola baiteko, enkaje bat biatu berda danon artian. Nik etxian, de hecho, buzonadak eta indianian PNV guandaka gordeta. Eta irakurrita dana. Eta gauza batzuk koinciditzen du, beste batzuk exacto ez du koinciditzen, baina oinarri bat jartzen du, eta badaude gauza batzuk, ba, bueno, baina danak mai gainean jartzeko. Eta, bueno, eskertzen dietela familia jai, bestela ez da posible, alkate izatia, familia jan beste batzuk ez badu ardura, zaintz ardura hartzen adi, ez da hori eskertzekoa da, hori txapelak ertzekoa da. Herritarra ere eskertzen diet, totortzaitelako eskola, ekainak 15an itxitzia. Hor asko hobeto lagatzen dut eskola lotuta, lana lotuta. Eta orduan jarriko naiz lanean. Baina bueno, tarte honetan orain ja daudenak hitz egiten hasi, a ber funtzionamentua nola dan, ze gauza dauden airean, zerri eutsi bertzaion urgente, bueno. Zein izango alduko dizun lehenengo gaie? Ba, egun hauetan etorri zitzaidalako kontua eta uzten dut hartzapetik etorri zitzaidala, bate komentatu zualako, komentazio bat intzualako gure elkarrezketa eta gehozan, oma inguru eta gehozan, terrazen kontua. Ni usten dut hor badola udal ordenantza aspektu horretan eutxitzekoa. Hori da nahi torri zaitena, baina ego igual udaletxian urgenteo dauden gauza daude ez dakit, eh? Baina hori badakat buruan, uda hartu baino leheno horrei eutxi bertzaiola. Vamos batzea. Edara eta baiaren, berroita aturte azkatetan.